Maider Galardik betaurreko moreekin asteburuari jarritako titulua. Ikusgai izatetik eragitera. Eta azpitituluak. Ia ziurra da Alaia Martin Iruñako finalean izango dela. Sabaia gaindituko duen beste emakume bat izan daiteke Alaia, baina Sabaia austeko guztiak behar dira. Eta horren irudi izan zen emakume guztiek nola besarkatu zuten elkar. Batetik Alaia Martinen poza konpartitzen eta bestetik Oihana Iguaranen zauriak elkarrekin miazkatzen. Ikusial izan genuen talde giro bat eta boteretze bat ere bazegoela. Hau da, emakume bertsolarien ikusgaitasuna borrokatzetik eragiteko kapazitate hori borrokatzeko pausuan ari direla. Hori nabaritu ahal izan genuen agurreko bertsoetan ere, eta Mirenek azken kolpea emanaz esan da bau ez dela berehalakoan bukatuko, baizik eta gasolina hotzez betetako bidoi bat direla gauean purpurina itxura duena. Baina ez bakarrik bertsolariak, baizik eta kantatzeko eran ere eta kantatzeko tokia ere, ba, boteretze batetik eginda dagoela esango nuke. Ganbarako gaiak erantzun bat eskatzen zuela, baina askotan indarkeria matxista jasan duten emakumeen paperetik kantatzerakoan, ez ote garen bakarrik biktimaren paper horretan geratzen eta ez hainbeste ba bizirautze eta erantzuteko gaitasun hori azpimarratzen. Larun batean hori gainditu zutela bertsolariek. Oihana Iguaranek argi adieraziz gaizki tratatzen zion senarrari bere bidea egitera zijoala. Aurrari titia ematen dio amaren azalean Alaia Martinek begirada txar horiei erantzun eginez. Onintzen behita egunkariko bekadun zela eta bere saile arduradunak titietara nola begiratzen zion eta gainetik nola hitz egite zion, ba horri erantzunez. Eta azken muturrean Miren Artetxe senarra akabatu duen Andre baten paperetik. Iruditzen zait azken bi hoiek ez ote diren apur bat oharkabean pasa, eta zantzua dut badela batetik muturreko paper horiek nolabait hankaz gora jartzen gaituztelako, eta bestetik gertu tokatzen diren eraso horiek ezinegona sortzen digutelako. Edo nola ere bertsolariek haiek beraiek eta beraien kantatzeko tokiak adierazi zuten existitzeaz aparte eragiteko gaitasuna dutela eta indartsu daudela inoiz oldean kristalezko sabai hori austeraino bezainbesteko indartsu.